Mendizabal Altuna, Euskal Zaleen topaguneko zuzendaria, eta bera kontatuko dizkigu Euskal Zaleen topaguneko esperientzia arrakastatsuak, ikuste eta nazionalaren arteko osagarritasunaz arituko. Egia esan, horaren ostean, eta bazkan aurretiko tazea batzak, esatzen ari zait. Nire gorputza, egiten dut ondan, zaken nekoa guztiretuta dago, baina helduko dio, ordu dut txon. Eta ziko nire zaten, Mikel Lankidea guetatako izen burua, irakurri nuela, bai ez esan darrero, eta Rusia eta Kotoloa. Egin nazionala eta lokalaren osagarritasuna. Uste dut berba dakuitza aletuta, bueno, zailuko nahizera gogo eta oso xamartxo bate osatzera, eta arrakastaren gaiak nola baite, iradok egitzen didan horre iritzia edo bada beste epiko nagarmentze horren araberakoa. Bueno, geroago, egia esan topagunea gari osagarritasun hau berrasmatzen. Eta beraz, izango da, bidea hausnarketa bat partekatzeko plaza. Arrakasta berba egokia hoten den eta estetiko nabarmentze hori zeren arabera nerozen den da arduxete iztegira kodot eta honela esaten du. Zerbaitek edo nokaitek jendearen gandik jasotako arrega ona edo neritzia. Eta bueno, eroso zentiara zita honek. Eta bigarren adiera bat egiteko erabaki dertara segira baten ondorio ona nahi edo desiratzen dena lortzea, beraz. Elduen lorpena eta jendearen arrega ona. Arrakastatzen ikongo dut beraz, horrengo zeretan, gogoetatan, eta behituko da praktika honen eredua edo terminologia edapenaren kontzeptu ere bere baitan hartzen duelako. Beraz, edapena, elduen lorpena eta jendearen arrega ona hartuko ditut mintzagai. Eta esan nahi neuke, ja nazio mailako eta tokiko mailako egitasmoetan sartu aurretik, ba, seguruenik arrakasta edo praktika ona zerbait ezaugarri horiek baditu neurtzeko, edo horrelako bat diseinatu nahi bat dugu, ba, seguruenik osagai potentenatako izabak, bueno, egitasmo horiek egualatzeko hartzen dugun tartea, ez da, zeren arabera egualatzen, edo diseinatzen ditugun egitasmoak. Bueno, suertea daukat, lan talditxo bat aparte hartzea dinaz, klusterrak, donoste behin eta masileirekin lakidetza bat duratutako itxargiak izaneko proiektuan, eta Europako hizkuntza gutxituetako praktika eta hor, besteak beste ikatzen dien, ebaluatzeko osagaiak, hidroparametroak, hauek txekira, badira gehiago, baina ez da beste komunikatea aktibatzeko gaitasuna. Gaurkoa aktibazioa da, gaurko gai ez da, eraginkortasuna, elburuatzeko erakutsi duen gaitasuna, malgutasuna, batetik beste eramateko, hor dago edapenaren kontzepturako ezinbesteko balintza, berritasuna, lankidetzak artikulatzeko gaitasuna, eta balioak edatzeko gaitasuna, balioetaz aritu da. Lorea, entxe. Guztot, parametroiek horra direla guretzatere, eta ikusiko dugu, hau behi estreitu erotenazteko, berne ikusten dugun. Horra igual bukara da, eltserakoan enduko gara. Bueno, arrakasta zori, eta banoa ikusteri lokala eta nazionalaz, berna egitera, bigarren, izemur horrenen, bigarren osa izango ditzake hau. Berripan pentsatu gabe, izan buruak oterrontuan iraduki didana, hause da, herri batetan, arrakastaz hausatu den egitasmoa, nazio mailara edartzea.
irakurri dute beste modu batera, ezta? Akaso alderantziz, nazio ikuspegitik behar duguna pentsatuta hori derritara edatzea. Eta lehenengo aldi, helduko diot, atzeta begira egingo tarretasutxo bat, zer pentsatzen dut gaurkoa segurenik esperientzia arrakastatxuak nahiko gaituzkeela, gaur proposatu diren hainbat gaurko barriren bueltan feminismo eta aktibazioetik, performanzeetatik, gaurtik gauza gutxi esango. Bai, herritarrak aktibatzeko ditugun esperientzia zaharrago eta berriagoetatik ikasi dugunaz hitz egingo dut, eta espero dezagun gaurtik aurrera bestelako barria formulatzeko bagai izango garela, ba, eskate hemen sortzen den energia ekin, ez da? Bueno, gaian murgiltzeko, desente egingo dut atzera, eta Juren Arexolari bakia Mendela orden dela jazten aliskarian idatzi zuen pasarte bat, ekarriko dugola. Herri mailako ekimenari garrantziaz. Herria, intimitatearen eta nazio ekitatean kokatzen da, eta bi funtzio hauen arteko bitartekaritza egiten du. Herri mailan egiten dela lekin orok bi norabidean eragiten du. Barrun pertsonarengan, familian, lagun artean, lagunduan, herri mailan erazbizia izateko zerbitzuak ugaritu ala, hainbat aipatzen ditu, gero eta arrazago eta erakargarriago bihurtzen da euskaldun jokatu nahi izatea. Herrietan gauzatu egiten dira hizkuntzaren funtziori gehien txuen da. Zerbitzu ofizialak, pribatuak, kulturalak. Ziabek euskaraz garatu izateko bideak eraikitzen joatea da helburua. Eta bigarren akampo lanz. Nazio mailan euskararen normalizazioaren sujetua, komunitate linguistikoa, azaleratuko badagoait, herri euskaldun duen batuketa baten ondore izango da edo ez da izango. Nazio eta herri mailako dinamikak elkarren osagarri gisa ikusi barik, bada oraindik kontra jarritzat aurkezteko gogorik daukanik. Gogoratu edin behar da, beraz, mesede txikia egiten duela nazio mailako edozein proiektuk baldin eta herrietan eta hiri auzoetan isladarik ez badauka. Baldin eta proiektu hori beste norbaitzuk egin behar dutena, luketena, esatera mugatzen baldin bada. Hau, mila larungara, beratxilongara, baita mailuko ama, eta lapasin barra. Herrietako mugimendoren garrantzia, nazio eta herri dinamikaren, dinamiken, osagarritasunaren azpimarra, biak ala biak ustartuta jorratu behar izatea, eta hortik izango neurte seguruenik, ahulago egon da bela, batak besteak zer egin behar duen horretatik, sortzen dan dinamira, ez da? Azken puntu honetara, ekarri nahiko nahiko, nola euskatzen ditugun, nola egiten dugun nahi, ze prozesu hartzen ditugun martxan, goiti berako, ezker eskuinerako, edapen, edo zabalkunde, dinamika horiek martxan hartzen ditugunean. Naziotik txistua joatzeaz, ez dugu ezker lortu izan inoiz. Eta hori, lehenagoko erakutsi ziguten, eta gogo aukita ere, jakin badakigu, horrekin ez goatzela inora, ez da? Beti gorako prozesua, erritik naziera mailako prozesua, ero irudik ezberdik egin genezake gauza bera ezateko, osagetzea ere, ez da? Erri batetik bestera, horizontala da, gora bila da, esangoan erke, segunenik gaurregun, samurra osartzen direla horrelako irudi horizontalak, horiek hori osatzea, horiek zabaltza izan da, topogunaren funtzio historikoetako bat, eta historikoki egin izan duguna da, eskat behazu zer nabarmentzen den, zer arrakastatxoaren indotik, galdetu elkatzei, harremanetan jarri, galuatu, eta edatzeko, elkartrukeak antolatu, eta kalapa horien nolabait lanzatzeko plataformak edo martxan jarri. Horrek izan dira gure prozesuak lehen eta orain. Eta funtzionatu izan dugu. Funtzionatu izan digute amelako foruek, funtzionatu izan digute kafe dintza, eta nagusiki elkarrizketa asko martxan jartzeak eskatu izan digute gure prozesuek benetan egitasmo bat amintikara eta handikona mugitzeko zeregin horretan.
zar batzuk ekarriko ditugu gora, nolabai mugimenduaren eta aktibazio sozialaren adibide gisa, eta hasiko naiz Euskal Elkarteen edapenetik bertatik, ezta? Mila behatzen da, laro eta iloan zaitu zen AED elkartea agazaten, eta hundi gora Euskal Elkartea dauzkagu gaur egun, horretik gehienak, uneko laro eta marretik gora, topagunean federatuta daude, eta edapen horretan zer gertatu zen, ba, pixkat, antako hoien, pixkat bat eskuratu, ez da, orduan, alde batetik, AEDek martxan jarri zitzu zenbait praktika arrakastatxu, edo praktika on, edatzeko gogoz, bueno, edatzeko ekimenari eduzioten, ba, beste herrietako eskaldea, nik ere nahi dut, eixaldi euskeraz nik ere dut herrian dizkari bat, eta ekarriko dut, eta gorputzaren edatze horrek, eta egite horrek nolabait, burua egongo litzak ez da, burua eta pentsamenduaren garapena, horti batxek etxekin lan da edatzeko, eta gogo eta gune horrek nolabait ekarri zuen zera energiak ere, ikarte horiek zabaltzen, zabaltzen eta gainera ikusten ere baratzen eta sakontzen, ba, funtzio garrantzitsua eta zuen. Eta honen azpian pues, bihotza euskaltzale jendea jarri zuen. Gaur egun, horren dia, batik gora, eta mugimendu honek. Kontu zarra da, eta bigarren kontu zarra arrasate presek, ba, erabate sortzean sortu, eta gero sortu izan duen, edabideen edapena aipatuko dut. Horre ere, lehenko gorputza, nire nahi dut aldizka nire hau ikutu, eta nire ekarri nire dira, eta erabate sortzean sortu bazen arrasate pres, erabate maikain dia, lehenko erritzen buruzko jarruan dekantolatu ziren, eta erbizarri, zemati txaldi, eta zemati ikanezketa, eta kafe, ba, eta hori eman zedin niri. Ibilbide honetan eta eragiten edaten horretan ondan toki komerkitu horretabi, toki komunikabide bitzen ditu, eta zabalkundea ezazik, irrizakak interesgarria dela, mugimendu horretan zabaltze eta sakontze, oza, zabaltzea da, kantitatea ari dago kinez akaso, behiratuta, nortu gena esatea parametroa, baina sakontzea da, eta zer behira gomaten dugunek, ez da? Errealizkari bat, baina zazpi bat hori ona, baina badago zazpiren artean zerbait berbia elkarrekin bakarek egin adutena, bueno, nik elkarrek nahiko nuke tokiko menibidea laburrean, 2008an sortu zen, eta bueno, pues, idu urte pasatxo ditu, ja, ba, joan dan amenduaren iruan, ekimen bateratu, bueno, barritzaile bat jarri zuela martxan, eta plazara atera zuen, erdarazko ale berezi bat nun, xede talde barri bati zuzentzen zen, diskurtzo lanketa batekin, mesu batekin, eta tokikomen funtzioa esan izan, edabide bat gehiago, eta teknologia gehiago zeratzea, baizik eta bihotzetik gizartera eraman nahi izan mesu bat, nolabait gizarteratzea, zer duitzen zait, hamen badagoela milaka erabat ez bakarrik edapena, baizik eta funtzioen garapenean eta otzeratzen. Eta, zein nintzalagun esperientzia esango nuke, izan daitekela, edapenaren adire gandu bat, ezta? Ba, gara bere nintzalaguna sortu zuenetik, laro eta mairuan, ba, hori xein mila lagun batzen dira aztero herri-zerri, ba, laro gehi bat, herri eta eskualdetan, ba, euskara praktikatzeko. Hori ere, berez ja mugimendu bat, horretakaren da, zatarik. Laguntaldeen baita, maizpita, erran zare barriak egurtzeari begira, ba, bakarren movimentua. Bueno, ganatoria, zera begirakoak ziratuta, ba, bertutxoago geratzen zaizkigunako apakundi errepasoak egitera, gana, edatzen hasi ondorot, errizerri, movimendu edatzen hasi ondorengo da, topagunearen egitura. Eta mazazpian sortu zen topagunea,
eta berez jada sare lanean edatzen ari ziren horien nolabait ba gehiago garatzeko eta hori edaten lan eta garapen lan hori sustatzeko zer eginen aritu gara azken urteotan. Eta bueno, ba ze honetan esan dauke bueno, egon dela nolabaiteko mugarri bat duen mugimenduan ba 2010ean etxe bat justu areto honetan batu ginen Euskaltzale mugimenduko egun bat lagun gure atzera begirako ikusten irakurketa kritiko bat eginez eta etorkizunera begirako gogo eta bat eginez eta hor hiru urteko prozesu bat abiatu zen ba, bi kongresutan gozatu zena entzun da bitu dituzue gure oinarri par eta eraldabide txostenak eta hortik, ekarriko dutena da, pixkate, ari garen kontaz, ez da herria nazioa eta osatzea, horze ondorio atera genitxun, eta zertzuk nahi izan ditugu praktikatu, ba, 2012-tik ona, azken kongresutik ona, eta zertan ari garen zaiatzen. Nazioak ere behar du, komunitate osoarentzat, pentsatutako estrategia. Ordu arte herriei begira ez da entzuten alantza. Bai. Esan gona petatagona asko egin duela lan herriak indartzeko, herriei zerbitzatzeko, herri gehiago egoteko eta hori edatzeko. Martxako gogoetak eginez. Gizarte mugimendu gisa indartu beharra, eta gizarte mugimendua izan gona pestala bat bakarrik herrikoa eta naziokoa osagarri egitea, apuz lehako zen da ez. Elkarrekin zerbait handiagoa egiteko, borondartea eta nahi gara, eta behar gaire, badaukagula esan. Eta hor pertenentziaren kontzertua, ero oso garantzitsua da. Bagara, gizarte osagai hauekin kongresuak bukatu eta ekintzara bat aginen eta bi egitasmo jarrera nituen martxan, bat arrakastatua bezain beste. Bat izan zato pagonea 2012an, lehenengo gunea eguna izenarekin eta gero bagoia izen aldatuta. Azkoikia, Zerantuse, Derion eta Lasarten egon gara azken urtean eta orduan etopa egonaren hartzea eta dotan nik adaten ditudan ondorioa dira nagusiki jai hauetan mugituan energia dotikoa izan dela. Eta mugimendutik gehitu dan energia oso txiki izan da. Oso muineko jente bat urbildu da jai horietara eta beraz tokikoak zentzu oki dau, kasu batzutan erri mailan oki dau arrakasta gehiago, beste kasu batzutan baina beharra daukagu, bueno, segura. Egoztan, bikatamaziko edizionik ez pala egongo. Eta zan ez dago arrakasta, baina ikasi dugu, eta zan dauke hori oso garrantzitsua dela. Batetik, okra espana, behi, paretsu, guk irurondero eta bostekimena da topadun antolatzen aritu ginean, bueno, gure prozesu hauetan, gure bazkidekin partekatze eta zer hauetan, biak jarri izan genitxun mairanean, eta iruren dut gauzik, detarte etzen zioten, topaguna, bueno, ez den guen entzun, topaguna ez zuela entzun atzen, eta matu ginen da egiten nuen, eta gero, esango neuke, entzuta harik eta aktiboa oso garantzitsua dela, gure ekimen hauek edatzen egitugunean, eta nago, orduan, bueno, ez genuena entzuna, ez genuela entzun. Eta gero horrela torri zaigula, ez da? Aitzak jarren emitzake, formulan ez dugu asmatu, gero mugitzea geografiko kizaila da, gero jai asko larregi ditugu, bueno, baina, irutzak interesgarria da gure eskutan dagoen horri begira jartzea.
eta pertenentzia sentimentu nahiko indartzen da. Oraindik, beraz, hori elikatu beharra. Bueno, bestelako gorputzaldia daukagu Euskara Kirolen Aiuta Bost ekimenaren bueltan. Elburua, batzuk errepikatzen dira, topagunarekin, batasuna, mugimendua, eta gure mezua gizarteratzeaz gain, plazak hartzea izan da ekimen honen osagai potentenetakoa. Elburua, Euskararen nazioarteko egunaren desinstituzionalizazioa zen alde batetik, egitasmo hau bi urte lehenago Berbaro Elkartea jarri zuen martxan Durangon, arrakasta handiz, eta bueno, bakuk bazkideekin egitasmo, ezaugarri hauek aukiko zitsuen egitasmo argi identifikatzenean, Lurraldekako batzarrak, mintegiak, esperientzia ezberdinen truke zerak, eta ikusi denen hone bazuela, bazitzuela ezaugarriak nazio mailara zabaltzeko, eta berbano, eskuzabaltasun handiaz, ba, gure topagunean esku jarri zuen ekimenaren antolaketa. Bueno, kontatuko ditute hiru lau datu, eta mairu amalau eta maustean zer hilbide egin dugun, gure baitako egituren artean, laurogeita hamar euskal elkarte bada uze topagunean bazkidetuta, horien herenak parte hartu dute gutxi gehiago hiru ediziotan. Batean laurogeita hamar elkarte eta bai ikusi duguna da zabaleran gure baitan ez dala egon bilakaerarik, beraz, gure baitako pertenentzia eta edapen mekanismoak badutela momentuz alako tope bat, baina hortiborako hainbat eragilek bere egin dutela ekimena. Eta hor, 2014an, nola baita kontrolatzen edituen bigarren edizioa, ai, futbol talde, proposatu denien, ba bere egin dute, eta hizkuntza arloko eragilek ere, proposatu diegu, eta bere egin dute, eta 2015an barriz kontrola galdu dugu, eta hori osuna. Bizpakigu ikusi dugu jende askok egin duela bere ekimen hau, eta autogestionatu dira, eta topatu dituzten moduak, eta baina honekin bat egiteko, eta iruditzen zaigu, ba, gure gorputzaren zabaleran gehiago egin ez badugu ere, honek bere eragina izan duela, eta sako nago heldu garela. Eta zentzu horretan, ba, iruditzen zaigu, arrakasta zela baitekoa ere izan duela ekimenak. Nik aipatu nahiko neuke, hau antolatzerakoan, ja esan ditut osagaiak eta nola denporarik ez daukadan, horren antolakuntzan urte-zurte martxan jarri behar izaten ditugun prozesuak eta mekanismoa dira benetan funtsezkoak. Auzolanean bazkideekin ez dabeatzen ditugu eskualde batzarretan, mesua partekatzen dugu, baita kasi-kasi kartelaren kolorea ere, ez da? Eta horrela egiten dugu lan eta horrela funtzionatzen digute benetan honelako kanpaina, txistu batzota, ezerrez. Eta torkizunera begira, hirurogeita bosten ari da, esango neuke, bi egonkan nagusi ikusten ditu da lehaztara, batutaka burua elikatzea dituta, egitasmo folkloriko batetik garantzago ahots propioaz hornitzea ekimena oso garantitu izango gara, mezua berrituz eta sakonduz, aldarrikapena eta ospakizuna jantziz, eta gorputzari betira barriz, euskaltzaleok kalea hartzeko eta protagonismo hartzeko beharra gizarteratu behar dugula eta bero kontrola bat. Iruditzen zaite garen parte hori, oso lanean aritzeko esperientzia besteekin batera, nola bait, berezki plazako ekimen informa emateko, zer izan eusare garantitxu dutakoa txapela, leloa, nadoztu zen, zabaldu zen, baina bero erkietan gauzatu dena, horrek egon da, nola bait, bilakera nagusia, eta, bueno, egoi bako izarreko, izarreko ditako lintaza izan horren adibide oso botente bat, iru maila epatuko ditu, eta elkartzen dan,
egin alditugu plazako ekimena diseinatu, bota, eta horrek eragin batatuko du. Euskal gintzaren baitan egin aldugu hori, eta horrek eragin ahondiago izateko ezagarriak aukera ditu, baina hirugarren partea da, herriko eragileken egitea eta gizartean kokatzea, eta leminak imartu dut lunak ira ipatu du. Euskal gintzatik atera behar dugu eta gizartean gehiago egon, eta gure ekimenetan kontrola behar dugu, eta gehiago partekatu behar dugu, eta protagonismoa banatu. Bueno, buruan, garapen horiek, eta gaur entzutu dut performatik digita, performatik bateari buruzko zenbait proposamen, eta aktibazienako zenbait proposamen, baina gorputza bada be komunitatea, ez da euskal gisa, eta gizartea, ez da gizartea euskal duna, ez da euskal ez da kina ere, ez da, eta hori basan egon beharra, azken bat. Eta azkenik, ba, seguro nire gure bihotzak, duen horreitan zapan dut, askoz koesionatu dago, eta askoz pasatu dago dago gila, da, gure gura gota egitzeko, eta benetan, zera lima jaundiagoa lortzeko.